Arratsalde on guztioi, berriz ere hemen gara, instituziongintza eraldatuz jardunaldietan, eta oraingoan COVID osteko estatu desordenaren aroan izeneko hitzaldia edo izango dugu. 3 hizlari ditugu hemen, eta gure asmoa izango da lehen ere konik esan duen bezala jende gehiegi ari da salbatu gabe hiltzen, eta Florenek ere aipatu duen bezala, geroago hitz egingo duen Saskiak esan ohi duena, hori ez, guzti honetatik irakaspenen bat edo atera beharko genukela, ez? Eta gaurkoan hortan saiatuko gara, 3 hizlariekin, Ane Irazabal dugu alde batetik, beste aldetik Jon Azkune eta Txetxe Etxeberri. Ane Irazabalekin hasiko gara, egingo dugu bideokonferentzia bidez. Ane Irazabal Elkoro Barrutia, arrasatearra, nazioarteko gaietan aditua den kazetaria da, historian eta ikusentzunezko komunikazioan lizentziatua, Ekialde Hurbilean hasi zuen bere ibilbidea, Palestinan lehenik eta Egipton gero, eta azken urteotan migrazioaren drama kontatu du Mediterraneoan eta Europan. Egun Erroman bizi da eta bertatik kontatu du pandemiaren eztanda guztia azken urte honetan. Freelance bezala lan egiten du eta besteak beste Rairentzat, Italiako irrati telebistarentzat eta Euskal irrati telebistarentzat egiten du lan. 2016an milaka errefuxiatuen ibilbidea jarraitzen zebilela, Grezia eta Mazedonia arteko muga legez kanpo zeharkatzegatik atxilotu zuten. 2017an Euskal Kazetari saria jaso zuen eta Argia eta Eurobaskeren sariak ere jaso ditu. Hain zuzen ere, azken hau, 2019an Cosimo Caridirekin batera zuzendu zuen Aulat esiak gainditu dokumentalagatik jaso zuen. Eta ikusita, Anek nazioartean izan duen esperientzia guztia, lehenengo galdera berari egingo diogu. Ane, mundu mailako politikagintzan aritua zaren neurrian, nola ikusten duzu gaur egun mundua? Zeintzuk dira zure ustez ematen ari diren joera nagusiak, eta hamarkada luzetan munduko ordenaz hitz egin izan da, une honetan horretaz hitz egin daiteke, ala desordenaz hitz egitea da egokiagoa, zurea da hitza, Ane. Arratsalde on denoi, lehenik eta behin eskerrik asko gonbidapenarengatik. Egia da, ni nahiko etxituta nagoela, pandemiaren lehen urte hau pasatu ostean, inguruan eta baita ere nazioartean ikusten ari naizenarekin. Hasiera batean, honek guztiak eztanda egin zuenean eta gainera niri Italiatik tokatu zitzaidan dena kontatzea, egia da hasieran Txinan ezagutzera eman zela, baina kolpez kolpe aurrez aurre ikusi genuen lehen aldia edo Europan pandemiari aurre egin genion lehen aldia Italian izan zela, ez? Eta hasiera batean esan zen, nolabait guzti honek pertsona hobeak egingo gintuela, eta asko ikasiko genuela kolektiboaren inguruan, benetan gauzek zuten garrantziaz, eta konturatu gara, ez dela horrela, ez? Batez ere azkenengo hilabete hauetan, berekoikeria, individualismoa nagusitu direla kolektiboaren gainetik, eta hau, bai osasunaren ikuspuntutik, baita ikuspuntu sozial eta politikotik ere, ez? Ikusten ari gara hau, oraintxe bertan, txertaketa kanpainarekin, mundu mailako txertaketa kanpainarekin, baina baita bere garaian duela urtebete lehenengo konfinamendua ezarri zenean, eta gero etorri diren bigarren, hirugarren pandemiaren olatuekin. Eta orduan, nola ikusten dut mundua, klaro. Hasieran esan dudan bezala nahiko etxituta nago egoerarekin. Ikusten ari naizelako alde batetik berria ezen zerbait, hau da, ipar hemisferioaren eta hego hemisferioaren arteko banaketa gero eta handiagoa. Demagun elitea aberatsaren eta pobreen artekoa, eta ipar eta hego hemisferio hori ikusten ari gara ipar herrialdeetan baita, hau da, egoera privilegiatuagan dauden herrialdeen baitan ere periferiek, hau da, migratzaileek, espetxetako presoek, etxegabeek, bizi duten egoera gero eta okerragoa delako.
nik gehien bat Italian azken urtean ikusi dudan egoerari buruz hitz egingo dut, ze zoritxarrez ez dut aukera handirik izan Italiatik ateratzeko azken urte honetan, baina hemen esaten da 400.000 familia inguru pobrezian erori direla azken 12 hilabeteetan. Eta hau, ez dira estatistika hutsak. Nik Erromatik bidaiatzen dudanean edo pasiatzen dudanean, batez ere Tiber ibaiaren inguruan azpian eta baita Vatikanoaren plazaren o San Pedro plazaren inguruetan, gero eta pertsona gehiago ikusten dira hor lo egiten eta gaua pasatzen, ez? Motxilekin, etxetik eramandako guztiarekin, eta azken astetan aukera izan dut horietako askorekin hitz egiteko, erreportaje luze bat prestatzen ari naizelako, eta askok esaten didate, duela 12 hilabete ez zeudela egoera horretan. Hau da, azken urte honetan gertatu zaien edo pandemiak eragin duen krisi ekonomikoaren ondoriozko egoera bat pairatzen ari direla, ez? Eta gobernuz kanpoko erakundeekin, kasu honetan ez dakit Gurutze Gorriarekin, San Egidio komunitatearekin, mugarigabeko medikuekin hitz egitea besterik ez dago konturatzeko zein den benetan Italiak bizi duen krisi politiko eta sozial izugarria eta eztanda egiteko zorian dagoena. Gero, ni agian azkenengo urte hauetan migratzaileen gaia batez ere landu dudalako, eta hori izan delako nik bai Italian eta Ekialde Hurbilean eta Balkanetan, Grezian eta Serbian, Bosnian gehien jarraitu izan dudan gaia, ikusten ari naiz pandemia erabiltzen ari dela aitzakia bat izango balitz moduan, traba burokratiko handiagoak ezartzeko. Hau oso agerikoa da, adibidez, itsasoan, Mediterraneo itsasoan egiten ari diren erreskateak aztertzerako orduan. Ikusi duguna da, azken urte hauetan, Europako Batasunak instituzio publiko gisa ez duela bere erantzunkizuna bete, hau da, itsasoan migratzaileen erreskaten erantzukizuna utzi duela esku pribatuen esku, eta kasu hauetan gobernuz kanpoko erakundeak edo salbamendu ontzi edo gobernuz kanpoko taldeak izan dira erantzukizun hori bete dutenak edo betetzen ari direnak, eta pandemiak egin duena da egoera hori guztiz okertu. Zergatik, alde batetik ikusten ari garelako lehen aipatu ditugun traba burokratikoak, hau da, badaudela gero eta gehiago Italiako gobernuak Europako presioak jasota ezartzen dituen oztopoak, orduan erreskate bat dagoen bakoitzean, adibidez, ontziek egunak eta egunak pasa behar dituzte portuan itxita edo geldirik, gobernuak esaten dielako pandemiaren ondorioz ez daukatelako eskubiderik berriz ere itsasora joateko, eta beste alde batetik bazterkeria sistematikoa, hau da, asilo eskatzaileen aurkako bazterkeria sistematikoa, osasun arrazoien pean eskutatu delako, edo tapatu delako, ez? Eta orduan orain, erreskate bat dagoen bakoitzean, edo migratzaileak portura iristen diren bakoitzean, kuarentena ontzi batera eramaten dituzte, eta 15 eguneko kuarentena edo 40 aldia egin behar dute juridikoki inolako entitaterik ez daukan azpiegitura batean. Hau da, normalean dira ferri handiak, itsasotik edo portutik ez dakizen bat kilometrotara daudenak, eta bertan egin behar dute 15 eguneko kuarentena bat. Hori dena, esan bezala, osasun arrazoiak aitzakia bezala erabiliz. Baina, klaro, konparaketak kontuan izaten baldin baditugu, Italiak momentu honetan adibidez, 5 eguneko kuarentena, derrigorrezko kuarentena ezartzen du, beste herrialdetatik iristen diren bidaiari guztiei. Baina, Mediterraneoa gurutzatzen duten iheslariei berriz 15 egunekoa. 15 eguneko kuarentena hori egin ostean, lehen babes humanitarioa lortzeko behar ziren demagun papeleo edo beharrezko tramite administratibo guztiak izugarri luzatu dira. Eta orduan, ikusten ari garena da, lehen aipatu dudan sozialki periferiak diren gizarteko bazter horiek gero eta urrunago daudela, ez? Eta gero eta gutxiago bizi direla daudela sistema politikoaren baitan. Eta pandemiak sortu duena izan da, talde horiek gero eta gugandik urrunago egotea, ez?
txertoaren diplomaziarekin edo txertaketa kanpainarekin ere gauza bera ikusten ari gara. Herrialdeak ez dira, ez migratzaileak, kasu honetan Italiari buruz hitz egiten ari naiz, baina uste dut Serbian eta Europako beste herrialde batzutan ere horrela dela, ez dira asilo eskatzaileak txertatzen ari. Italian oraindik ez dituzte espetxetako presoak txertatu, etxegabekoak txertatzen dituen bakarra Vatikanoa izan da, eta da Vatikanoak erosi dituelako behar dituenak baino txerto gehiago, eta orduan erabiltzen ari da hori etxegabeak txertatzeko. Eta txertoaren diplomaziak eragin duena izan da, lehen aipatu dugun ipar ego hemisferioen arteko banaketa hori ere gero eta gerikoagoa izan dela. Ikusten ari garelako adibidez, fabrikatu diren txertoetako asko ez direla, nola esango nuke, ezin direla erabili herrialde askotan eskatzen dituen kontserbazio baldintzen ondorioz, ez? Asko eta asko 0 gradu azpitik kontserbatu behar dira, herrialde askotan hori ezinezkoa da aurrera eramatea, eta ikusten ari garena da, txertoaren diplomazia horren ondorioz, datozen hilabeteetan, eta hau niri gustatuko litzaidake azpimarratzea, ze jende asko galdetu dit zer nolako aurreikuspenak egin daitezkeen, eta nik uste dut bizi dugun momentu honetan inoiz baino zailagoa dela aurreikuspenak egitea, ez? Baina ikusten ari naizena da, txertaketa kanpaina aurrera doan heinean, datozen hilabeteetan ikusiko dugula izugarrizko desfasea. Bi errealitatean artean eta erritmo desberdinetara dabiltzan bi munduen artean, ez? Eta horrek eragingo duena da toki batzuetan agian errekuperazio ekonomikoa edo aktibitate ekonomikoa berriz ere berrezarri egingo dela, eta beste batzuk oso atzean geratuko direla, ez? Eta zentzu hortan, bi abiadura horiek gizarteko eta politikako esparru askotan ikus daitezke. Eta hemen bizitzen eta ia urtebete Italiatik ateratzeko aukerarik gabe egon ostean, egia da aukera izan dugula Serbiako errefuxiatuen kanpalekuak bizitatzeko eta Bosniara ere joateko eta hango egoera nolakoa den ikusteko. Ez naiz batere baikorra datozen hilabetetan eta urteetan ikusiko dugun egoerarekin. Zuek ordenaren desordena tituluaren baitan, nik esango nuke desordena baino gehiago kaosa biziko dugula ikuspuntu askotan. Eta eta interesgarria iruditzen zait baita ere aipatzea nola lortu duen eskuin muturrak pandemiaren osteak ekarri duen krisi ekonomikoa edo haserrea kapitalizatzea, ez? Hau, ikusi genuen baita duela 5-6 urte asilo eskatzaileen eta errefuxiatuen iritsierarekin, Balkanetako ibilbidea zabaldu zenean eta nolabait krisiako uhartetara iristen ikusten genituen milaka eta milaka familien iritsiera horrekin, eta nolabait Europak pentsatu behar izan zuenean nola egituratuko gara, zer nolako harrera politika emango dugu, gero ikusi dugu zer den gertatu dena, ez? Horren ondorio izan zen Turkiarekin sinatutako akordio bat iritsierak geratzeko. Baina nik uste dut nolabait eskuin muturrak oso ondo garai horretan, ez? Haserrea oso ongi kapitalizatzea lortu zuen bezala, orain ere lortu duela. Eta adibidez hemen Italiaren kasuan, askotan izaten da, nolabait Italia Europaren laborategia dela, lehena izan zelako esperimentu politiko fascista martxan jartzen, lehena baita ere, lehen ministro edo gobernuburu misogeno eta populista bat izaten, Berlusconiri buruz hitz egiten ari naiz, ez? Nolabait gero Bolsonaroren edo Trumpen aurrekaria izan zena, eta testuinguru horretan egia da Italia badagoela urte batzuk aurretik, hau da, Europan nora doan jakiteko askotan Italiari begiratu behar zaiola, eta
Eta hemen, inkestak begiratzen baldin baditugu, eta azken hilabeteetan pandemiaren ondorioz eta olatu desberdinetan, herritarren haserrea edo aldare politikoa nola doan ikusteko, nabaritzen ari gara talde ultraeskuindarrak eta neofasistak izugarrizko indarra hartzen ari direla. Hauteskundeak orain egingo balira lehen botere politikoa izango liratekeela. Eta horrek izugarri arduratzen hau, oso diskurso simpleekin eta erakargarriekin gai direla berriz ere krisi bati, hau da, mundua hankaz gora jarri duen krisi bati, probetxu hartzeko. Eta nik uste dut Italia ez dela bakarra testuinguru horretan, badaudela Europan beste herrialde batzuk non adibide horrek garrantzi handia daukan, ez? Eta horrek egia esan ardura handia eragiten dit. Eta gero, nik uste dut geopolitikari buruz, geopolitikaren inguruan azterketa bat eginez gero, ikusten ari garena da Europaren gainbehera bat. Hau da, Europa esaten dudanean da, bai kontinentea, baita entitate politikoa, ez? Gainbehera bat, pixka bat, sortzen ari diren borroka berrien artean. Estatu Batuen eta Txinaren arteko gerra komertziala argi dago nola ari den pixka bat markatzen botere borrokak, mundua aldatzen ari dela testuinguru horretan, eta nik uste dut Europak bere protagonismoa, edo Europa bere protagonismoa galtzen ari dela, ez? Eta hor, gure ikuspuntu, nik esango nuke, eurozentrista ere, kolokan jartzen ari dela, eta guk ere, nolabait testuinguru horretan gure buruari ere, galdera asko egin beharko dizkiogula, ez? Non gauden, zein nolako garrantzia eta zer nolako pisua daukagun ikuspuntu horretatik. Lehen, aipatzen ari nintzen, txertoaren diplomazia, eta ahaztu zaita aipatzea ere, txertoaren diplomaziak ekarri duen merkantilismoa, ez? Hau oso argi ikusten ari gara txertoaren turismoarekin, hain modan jartzen ari den txertoaren turismoarekin, eta nor jar daiteken edo noren esku dagoen hori, ez? Eta oso interesgarria iruditzen zait aipatzea, testuinguru horretan badaudela bi adibide, bata Kuba eta bestea Serbia, txertoak doainik eskaintzen ari direnak, atzerritar guztiei. Eta hor bai sor daiteke beste adibide bat, ez? Hau da, aipatu dudan adibide edo aipatu dudan gailentzen ari den eredu nagusitik pixka bat ateratzen den beste adibide bat, ez? Hau da, txertoak doainik jartzeko aukera bat, eta txertoak beste herrialde batzuetara doainik bidaltzeko beste adibide bat. Ez dakite, pixkate ideia pila bat aipatu ditut, baina nik uste dut oso, lehen aipatu dudan bezala, oso zaila dela aurreikuspenak egitea, zen eri duela urtebete, ez dakit, duela urtebete galdetu izan baino nire buruari nola egongo ginatekeen urtebeteren ostean ez nuen asmatuko, ziur aski oso azkar doaz gauzak, oso modu kaotikoan evoluzionatzen ari dira, baina nahiko arduratuta nago, datozen hilabetek eta urteek ekarriko dutenarekin. Batez ere, aipatu dudan hegoaldeko herrialdeen artean, edo barruan, ez? Eta nik uste dut Italia bai dela adibide nagusi bat ikusteko nola joko duen batez ere gizartaren baitan baztertuta dauden kolektiboekin, errefuxiatuekin eta migratzaileekin, eta ikuspuntu politikotik ere norantz joko duen datozen hauteskundeetan, ez? Eta nork gobernatu dezakeen datozen urtetan. Oso ondo, eskerrik asko Ane, zure ekarpenagatik. Orain Joni emango digu hitza, Jon Azkune Torres, politika zientzietan doktoregoa egiten ari zela egonaldiak egin zituen Edimburgo eta Bartzelonan,
Gaur egun EHUko Politika eta Administrazio Zientzietako Departamentuko irakaslea da eta parte hartuz taldeko ikerlari. Bere ikergaiak demokrazia, estatu teoria, politika konparatua eta teoria politikoa dira. Hainbat argitalpen ditu eta azpimarratzekoak dira Europar Batasunaren baitan Eskozia, Katalunia eta Euskal Herriaren burujabetza eskaeren ingurukoak. Kaixo Jon, atxaldeon, eskerrik asko etortzeagatik. Jon, zu zientzia politikoetan aditu gisa, eta oantxean entzun dugu, ez? Beak ikuspegi pesimista edo eman digu, bai, etorkizuna ez duela ikuspegi positibo bat ez ikusten behintzat, bi abiadurako Europa ere berriz ere gogora ekarri digu, ez da bakarrik iparra eta hegoaren artekoa, baizik eta iparreko herrialdeetan ere, erdigunea eta periferiaren arteko desberdintasun guzti horiek areagotu egin ditula pandemia honek, eta zuk momentu honetan nola ikusten duzu estatuaren edo estatuen izaera bera, ez? Eta ezaugarri formalez gain, zein da zure ustez estatuaren gainean egin daiteken irakurketa erlazionala. Eta guzti honetan, ze paper dauke demokraziaren kontzeptuak? Arratsaldeon, eskerrik asko guztioi, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko Transform sareari eta Iratzar Fundazioari gonbidapenagatik, eta tira, eskerrik asko Jon egin didazun aurkezpenagatik. Galdera hori zuzenean erantzun aurretik, niri apur bat gaia proposatu zidatenean, burura etorri zitzaidan lehenengo gauza zen, duela 6 urte, 2015ko ekainean, hor dagoen Iker Iraolarekin, Dublinen kongresu batean geundenean, Trinity Collegeen, kongresuaren ostean, osteko horietan, batean hainbat pinta hartu ostean hor bat zeuden, Paul Antxasen jarraitzaile ziren Espainiar ikerlari batzuk, eta ja, garagardo batzuk bota ostean hasi ziren oihukatzen. Syriza Podemos venceremos. Handik aste batzuetara, aste pare batera izan zen Greziako referendum ezaguna, eta handik oso gutxira ere izan zen Greziar tragedia, ez? Eta neurri batean hori da apur bat nire abiapuntua, ez? Ezkerraren historian hori da helduleku ohikoenetako bat, da tragediarena, porrotarena. Baina bizitza tragiko egia da tragediara mugatzeko, eta niri baiti gustatu egiten zait baita mitologiara eta jotzea. Eta Greziar mitologian bereziki gustatzen zait Prokustoren ohearen mitoa, ez dakit ezagutuko duzuen, baina Prokustoren ohearen mitoan esaten dena da, bazegoela Prokusto izeneko gizon bat, etxe bat zuena mendian, eta normalean bakarri joaten ziren pertsona gonbidatzen zituen han gaua pasatzera. Etxera gonbidatu, ohean etxateko esan, eta normalean ohea baino apur bat handiagoak zirenean, ohearen tamaina horretara doitzeko edo burua, besoak eta hankak mozten zizkien. Kontrara, ohea baino txikiagoak zirenean, artikulazioak hautsi eta besoak eta hankak luzatu egiten ziren ohearen molde horretara doitzeko. Eta nik uste dut, askotan azterketak egiten dugunean antzekoa egiten dugula. Badauzkagu liburuak, badauzkagu teoriak, eta saiatu egiten gara errealitatea teoria horietan esandakora moldatzen. Errealitatea teoria horiek gainditzen dutenean, askotan egiten duguna da, errealitatea moztu. Errealitatea teoria hori baino apur bat murritzagoa denean, egiten duguna da errealitatea luzatu, kontrakoa egin behar dugunean. Eta bi kontraesan hauen artean, tragedia eta Prokustoren ohearen artean nik kokatuko nuke Nikos Paul Antxasen lana eta estatuaren izaera erlazionalaren lana. Tragedia ze zentzutan. Neurri handi batean, belaunaldi oso baten, 78ko maiatzaren belaunaldiaren porrotaren testu inguruan idatzi zituelako bere lanik garrantzitsuenak. Garaikide zen Daniel Bensaidek esan zuen, la historia nos comía la nuca, hau da, hor
bertan bazegoen iraultza, bazirudien iraultza egingo zutela. Eta iraultza sozialistaren ordez, 30. hamarkadaren amaieratik aurrera etorri izan zen iraultza neoliberala, iraultza konservadorea. Horregatik alde batetik, belaunaldi oso baten testuinguru tragikoan kokatuko nuke. Beste alde batetik, bere lana ere pertsonalki, bere tragedia pertsonalean. Azkenean, bere lanen eta bere maila akademikoaren puntu gorenean zegoenean, Montparnasseko dorretik bere liburuak soinean zituela bere burua bota zuen, bere buruaz beste eginez. Baina, tragedia horretatik harago baita be, Procustoren mito hori berreskuratuta, nik uste dut gai izan zela bere belaunaldiko askok egin zutenaren kontra, dogma horietatik harago irakurri, errealitatea kontuan hartu eta teoria berriak proposatzea. Eta nik hor kokatuko nuke, marxismoaren teoria, estatuaren teoriaren baitan, bere garaian nagusi ziren dogma horiek hautsi, eta esatea estatua erlazio sozial bat zela, estatua harreman bat zela. Gehienek zer zen esaten zutena, batzuk esaten zuten estatua zela tresna bat, burgesiaren tresna bat. Eta burgesiaren tresna bat zen neurrian, ez zegoela zereginik. Beste batzuk esaten zuten estatuak bazeukala bizitza propio bat, subiektu bat zela. Subiektu hori zegoela beti burgesiaren esanetara. Eta berak esaten zuena zen, ez zela ez, subiektu bat ez tresna bat, erlazio sozial bat zela. Eta nik, honi buelta batzuk ematen nioen bitartean, gogoratu nuen, duela aste pare bat, Gipuzkoa gorria izan baino lehenago, Gipuzkoa bat izan da pitin bat gorria, ez larregi, uste duguna baino gutxiago, baina orain benetan gorria, ofizialki gorria den hau sartu baino lehenago, Zumaiako Flisean egoteko aukera izan nuen, eta neurri batean estatuaren Paul Antxasen eta estatuaren teoria erlazionalaren oinarriak bergogoratu zizkidan. Ze zentzutan, guk, Flisa ikusten dugunean, ikusten dugu, karagarri polita dela, dagoela paseotxoa, hor harriak, eta bar, eguraldi onarekin are hobeagoa. Baina, apur bat sakonago aztertuta ikusten dezakegu horren atzean zer dagoen. Eta zer da horren atzean dagoena? Horren atzean dagoena da, milioika urteetan, egon diren eragin fisiko ezberdinen arteko talkaren ondorioa. Ze ondorio? Alde batetik, mendeetan zehar, milaka urteetan zehar, metatutako, jaulkitutako, harri, kare-harri eta produktu ezberdinen jaulkipena. Baina horretaz gain, indar ezberdinen arteko talka. Iberiar plaka tektonikoaren eta Europar plaka tektonikoaren arteko talkaren ondorioz, agerian geratzen den Flisa da, Zumaiako Flisa. Eta neurri batean, estatua antzekoa da. Zuk estatua badirudi beti hor egon den zera bat dela, ikus dezakezu, badaude erakunde batzuk, baina Paul Antxasek esaten diguna eta estatuaren ikuspegi erlazionalak, harremanezkoak esaten diguna da, estatua ez dela beti horrela egon den gauza bat, baizik eta dela, iraganeko aldez horretik emon diren borroken arteko eta talken arteko ondorioa. Aldez horretik egon dirain bagatazka, aldez horretik egon dirain bat talka. Talka horiek kondentsatzen direnean, harri bihurtzen direnean, hori da gaur egun ikusten duguna, hori da gaur egungo estatua. Gaur egun naturaltasun osoz ikus dezakegu, badaudela zenbait eskubide, edo beste zenbait eskubide bertan bera geratu direla, guzti hori dira aldez aurretiko borroken ondorioak. Material bihurtu direnak, materia bihurtu direnak eta egonkortu direnak. Hori da, estatuaren ikuspegi erlazionalaren lehenengo ikaspena. Zein da bigarrena? Askotan, gu Flisa apur bat, batez ere marea jaisten denean, ikus dezakegu ez dela monolitikoa, ez dela uniformea, geruza ezberdinak dituena. Daudela material gogorragoak eta material bigunagoak. Neurri batean, Paul Antxasek, batez ere Grezia, Portugal eta Espainiako sistema fascistak aztertu zituenean, eta batez ere euren osteko trantsizioak aztertu zituenean, Krabilinen iraultza aztertu zuenean, ikusi zuena izan zen, azkenean estatua ez dela homogeneo. Batzuk esan dut, estatua da tresna bat, burgesiaren mesetara dagoen tresna bat. Ikus dezakeguna da, estatua bere baitan, estatu egituren baitan, kontraesankorra dela. Grezian, koronelen diktadura jauzi zenean inork ez zuen espero koronelen diktadura hori jauziko zela. Zergatik, ez zegoelako
testu inguru horretan gizarte mobilizazio ikaragarri handia. Ez zegoen besteak beste izugarrizko errepresioa egon zelako. Baina, jauzi egin zen estatuaren eta estatuaren egituren baitan zeuden sektore ezberdinen arteko talkaren ondorioz. Beraz, hor daukagu bigarren ikaspena. Estatuak ez dira monolitikoak, estatuaren baitan sektore ezberdinak daude, eta berak esango duena da, hor ere herri sektorek borroka egin behar dutela. Herri sektorek eta eskerrak orokorrean ahalegin bat egin behar duela estatuaren baitan dauden egituretan, eta berdin dit judikatura izan, edo arlo militarrean, edo arlo polizialean, edo unibertsitatean, edo beste hainbat eremutan, posizio gerra bat ere eman behar duela, posizioak irabazi behar dituela. Eta zein da estatua erlazio sozialaren hirugarren ikaspena edo hirugarren ezaugarria. Ba hori, Antonio Gramsciren ikuspegitik hartu egiten du. Eta Gramscik egiten duena da estatuaren irakurketa edatua edo integrala. Normalean ingeleraz de integral state esaten den edo italieraz lo estatu integralo. Estatu edatua. Horrek zer esan nahi du? Estatua ez direla bakarrik erakundeak, baizik eta gizarte zibila deitu den hori ere bai. Eta gizarte zibila deitu den hori, badira alderdi politikoak, badira gizarte mugimenduak, badira egunkariak, badira aktore ekonomikoak. Beraz, ez da soilik estatu egitura baizik eta dinamika soziala. Eta dinamika sozialaren bidez egonkortuko dira, lortuko dira, eta borroka sozialen bidez lortuko dira zenbait eskubide sozial material bihurtzea. Eta egongo dira lan eskubideak, eskubide sozialak, eta bar. Eta berak bere kideei, bere garaikidei esango die, tira, hor momentu batean lan eskubide batzuk eskuratzea eta lanaren estatutua eskuratzea hori ere burgesiaren tresna bat da. Hor badaude zenbait eskubide, baita be dinamika sozialen ondorio direnak, estatu integral horren parte direnak. Beraz, labur bilduz, orain arte esandakoa, estatuaren ikuspegi erlazionalari dagokionez da, estatua badela aldez aurretiko borroken ondorio bat, horiek momentu batean egonkortuko direnak. Bi, estatu egituren baitan ere lehia daude, estatua ez da homogeneoa, eta hor posizioak ere irabazi behar direla. Eta hiru, arreta berezia daukatela, a priori estatutik kanpo dauden borroka horiek ere euren pisua daukatela. Gizarte mugimenduek edo beste hainbat ekimenek egindakoa horiek ere estatuaren parte direlako. Eta honek, ze ondorio estrategiko dauka? Bueno, hor badaude edo historikoki, bai 70. hamarkadan eta beste erabatean gaur egun ere, ondira erantzun ezberdinak. Erantzun klasiko bat da sozialdemokraziarena. Eta berak asko kritikatuko du sozialdemokrazia. Zergatik? Kritikatuko du, azken finean, sarriko duelako ikuspegi gradualista bat, baina ikuspegi gradualista horrek ez du inoiz, inongo momentuan inolako hausturarik sortu nahi eta existentziaren kudeaketara mugatuko delako. Ikusiko du sozialdemokrazia kapitalismoaren kudeaketaren baitako aktore gisa. Eta badago beste erantzun klasiko bat ere bai, eta da, testu inguru hartan, 70. hamarkadan, baina gaur egun ere neurri batean edo bestean bueltatu den ikuspegi bat, eta da komunismo klasikoarena. Berak, niri estalinismo itxasait larregi gustatzen, baina tira. Komunismo klasikoarena, bere momentuan Sobietar Batasunaren ereduarekin irudikatzen zen komunismo klasikoarena. Eta hori ere kritikatuko du, burokratizazio prozesuagatik, alderdi bakarra izateagatik, eta beste hainbat ezaugarrirengatik. Eta 70. hamarkadan, eta gaur egun ere, bazegoen beste hirugarren erantzun bat. Eta hori zen autonomia, erabateko autonomiarena. Hau da, niri estatua zait, estatua da burgesiaren tresna bat, edo dena dalakoa, eta nik bantolatuko dut nire eremuan, nire ingurukoekin, benetan, antolatuko ditut benetako langile egiturak. Aparte, estatu ofizialetik guztiz aparte. Tira, hiru horiei kritika egin eta berak proposatuko duena da, nahi bada erdibideko puntu bat. Eta horri deitu zion sozialismoaren eraikuntza demokratikoa. Esan zuen, ez dago demokraziarik sozialismorik gabe, eta ez dago sozialismorik demokraziarik gabe. Eta hori nola irudikatzen, edo nola irudikatu daiteke ikuspegi erlazional batetik.
Bat, ez dago de eguna, momentu batean sozialismoa eraikiko den eguna, baizik eta prozesu bat da, eta prozesu hori askotan nahi baino luzeagoa izango da, eta prozesu horretan zer da egin behar izango duguna. Alden neurrian, herri sektorei, talde ezberdinei, gizarte mugimenduei, estatuaren egituren baitan, ahalik eta sarbide errazena ematen. Hau da, badakigu, estatuak direla egitura konplexuak, baina normalean interes batzuk beste interes batzuen alde hobesten dituztela. Baderak esaten duena da, ikuspegi erlazional batetik saiatu behar garela ahalik eta aldaketa gehien ematen herri sektoreak indartzeko. Eta herri sektoreak diot, beste kritiketako bat izango delako, ez duelako azpimarratuko langile klase klasikoaren defentsa, baizik eta aniztasuna. Aniztasuna gizarte mugimendu ezberdinekin eta herri sektore ezberdinekin. Eta hor daukagu hirugarren elementu bat. Eta da, banaturik dauden sektore ezberdinen artikulazioa. Ez da langile klase zurrun bat, baizik eta sektore anitzak artikulatzearen beharra. Eta azkenik noski, baita be, hainbat politika publiko eraldatzaile sustatzearen beharra. Tartean, hauteskundeak irabaztearen beharra ere bai. Hori era oso laburtuan. Eta honek, ze forma har dezake? Balde batetik berak esaten duena da, sustatu behar dela demokrazia ordezkatzailea, eta hori bere garaiko ezkertiar batentzat, eta inkluso gaur egungo ezkertiar batentzat, badirudi ikaragarria dela, demokrazia ordezkatzailea aldarrikatzea, eta berak esaten duena da, neurri batean hartuko ditut Carlos Fernández Liriaren hitzak, nik uste dut interesgarriak direnak, Marxen hitzak aldi berean hartzen dituenak. Eta Marxek esaten zuen, beltz bat da, soilik testuinguru batean bihurtzen da esklaboa. Josteko makina bat, soilik testuinguru eta baldintza batzuetan sortzen da kapitala. Kapitala den neurrian, gure esplotazioa areagotzeko tresna bat da. Baina, bere baitan, izan liteke baita be, gure lanorduak murrizteko tresna bat. Berdina esan genizake parlamentuarekin, parlamentua, eta barkatu, badakit hemen parlamentari bat dagoela, parlamentu bat da, ez du zertan lapurren kobazulo bat izan behar. Justizia administrazioa, ez du zertan frankista eta Opus Deiko kideen etxetxo bat izan behar. Hori horrela izan da, zein da sozialismoaren eraikuntzan eskerraren erronka? Benetan parlamentua izatea, justizia sistema, benetan justizia sistema izatea, eta behar diren aldaketa guzti horiek sustatzea. Eta beste alde batetik, esaten du, ez da soilik demokrazia ordezkatzailea, baizik eta demokrazia zuzena ere sustatu beharra. Demokrazia zuzena eraiki behar da. Eta nola egingo da hori? Ez daukagu aldez aurretik era bat itxian ulertu ezakegun GPS-erik, lehen esan dugu Prokustoren metaforarekin, ezin dugula errealitatea gure liburuaren moldeetara moztu edo luzatu, baina hor baditugu hainbat pista. Borroka ezberdinetan, borroka ezberdin horiek sustatu eta borroka ezberdinek besteak elikatzea alden neurrian sustatzea. Eta badakigu prozesu hori luzea dela eta prozesu hori zaila dela eta prozesu horrek porroterako aukera asko dituela. Eta hori ikusi dugu greziar tragedia eta hanek komentatu digu Europan bizi dugun tragedia eta hori kontuan hartuta, bai, pesimista izateko baditugu baldintza nahikoa. Baina, esango nuke, inteligentziaren pesimismoaren aurrean, borondatearen baikortasuna ezinbestekoa dela, eta esan genuen moduan, greziar tragedia, europar tragedia zela, eta europar tragedia zen neurrian, euskal tragedia ere bazela, baikortasunaren ikuspegitik, tokatzen zaigun adieraztea da, gu gure txoko txikienotetik, euskal burujabetzaren aldeko borroka eta euskal soberanismoa indartzea dela europar soberanismoa eta Europako proiektu sozialista indartzeko alegoria. Eskerrik asko. Oso ondo, Jon, eskerrik asko, zure ekarpenagatik. Eta oain hirugarren hizlariakin goaz,
Txetx Etxeberri, hemen daukagu. Txetx Etxeberri, Ipar Euskal Herriko hainbat herri tresnaren bultzatzailea da. EHZ Festivala, Lurrama, Euskoa, Euskal Moneta, Batera Plataforma, eta baita Frantziar Estatuko hainbat herri mugimenduren auspogile ere. Alternatiba, klima aldaketaren aurkako taldea, eta erronka klimatikoari aurre egiteko indarkeriari gabeko desobedientziaren alde egiten duen ANV COP21 taldea. Manu Robles Arangiz Institutoa Fundazioko arduraduna da, iparraldean, eta ELA sindikatuko zuzendaritzako kidea. Gainera, Enbat aldizkariaren erredakzio taldekidea eta iparraldeko Euskal Herriko Laborantzia Ganbarako partaidea. Hortaz guztiaz gainera, Bakearen Artisauak delegaziokidea, Biziko partaidea eta Alda Mugimenduko Administrazio Kontseilukidea. Bueno, eskerrik asko Txetx, guztia hontan, proiektu guzti hauen artean, tarte bat egiteagatik eta gurekin egoteagatik. Eta, Jonek ere, hartu dio, erronka edo anek bota duenari, erantzun bat ere eman du, bere ustez zer den egin beharko genukena, ikuspuntu ezkertiar batetik, berak zioen borroka estatuaren egituretan eman behar dugula, eta egituretatik ere estatu edatua, Gramsciren ikuspuntu estatu edatu hortatik ere eman beharko genukela, eta bada instituzio gintzaren eta herrigintzaren edo herri sektore antolatuek egiten duten lanaren arteko uztarketa egiteko aukera. Jonek Euskal Herria aipatu du, burujabetzaren bidean eraikuntza moduan, eta nik uste dut iparraldean ari zaretela, jada, guzti horretan, eta adibideak ere badituzuela urte guzti hauetan egin dituzuenan inguruan. Orduan hori, begirada komunitatean jarrita, ezagutu nahiko genuke zuen esperientzia eta zure ikuspuntua zentzu horretan. Pues a todos y en primer lugar, muchas gracias. Perdón, pero esta intervención lo voy a hacer en francés. Lo siento, pero no nos llega el sonido. Gustatuko litzaidake historia berriaren 25 urte betetzea iparraldean gertatu dena dialektika eraldatzaile batetik, alde batetik mugimendu sozial eta herritarren aldetik eta beste batetik tokiko erakundetatik. Dinamika partikular hori dago lotuta batez ere iparraldeek bizi duen egoera eta hori kokatua dago 300.000 laguneko eskualde batean, Frantziaren barruan oso jakobinoa eta ultra zentralizatuta dagoena. Beraz, ez du pixurik, iparraldek ez du inolako pixurik. Eta kontutan hartuz, Ipar Euskal Herriaren parte dela, militantzia aktivista ekintzaile bat izan du, 60ko hamarkadatik aurrera egon dena, eta baita ere, horregatik Ipar Euskal Herrian dagoenez gero, indartu egin ditu hainbat fantasia, hainbat blokeo ere Frantziar estatuaren aldetik. Beraz, pentsatzea erakundeen hasiera egon litekeela, hau da bide bat hasi beharko litzatekeela erreunifikazioa lortzeko Euskal Herria hegoaldekoarekin eta borondate burujabea duen horrekin, beraz horrek zaildu egin du beti edozein garaipen, nahiz eta txikia izan, beti ere errekonozimenduaren borrokan eta erakundeaen existentzia aldarrikatzeko iparralden. Iparralden beste alde batetik bere Pirineo-Atlantikoen biztanleen 45% bizi da bertan. Eta beraz, marko instituzional oinarrizko gutxieneko baten barruan dago. Eta horrek baldintzatzen ditu hauteskunde barrutiak eta tarteko erakundeak bizitza ekonomiko eta sozialeko arloak bat. Beraz, insistitu egingo de biztanleriaren 45% bizi da iparralden.
Pirineo Atlantikoko biztanleriak. Desobedientzia zibilaren ekintza bere bat izan zen bereziki pedagogi arloan. Eta horrek azpimarratu egin zuen dimentsio hori, dimentsio egiturazko minoritario hori. Eta azken batean hemen kontua zen 2000 urtean aurrera eman zen ekintza bat. Beti ere 21 eskainu defenditu zirenean Euskal Parlamentuko Kontseilarien artean popaben guztira 52 zituenak. Beraz, berriz ere esango dut posizio minoritario batean gaudela. Eta abertzaleak, hau da, iparraldeko gizartearen indar transformatzaile nagusia, haiek aldi berean oso minoritarioak dira, berez egitura aldetikan minoritarioa den populazio horretan, bere Pirineo Atlantikoetako departamentu horretan. Beraz, iparralden dugun egoera demografiko eta geografikoak ez du uzten pisua izaten tutelatzen duen estatu horren aurrean. Egoera horrek nire iritziz, bi disposizio estrategika bultzatu ditu Ipar Euskal Herriako abertzale mugimenduen artean, alde batetik aliantzaren logika. Ze badira sentiberatasun politika oso desberdinak, eta badago ere alternatiba popularrak eraikitzeko kontzeptu hori garrantzitsua da. Beraz, bitarteko gutxi ditugu eta itxaropen guztiak ditugu soluzioak lortzeko. Eta egoera horretan gure joera naturala da zerbait eraikitzea oinarritik. Logika hau materializatu egin da bizkor batean, eraikuntza popularraren leheno aldo batean. Oinarritik datozena, Hego Euskal Herrian inspiratuta, badibidez ikastolak, kooperatiba ekonomikoak ere bai langabeziaren kontra borroka egiteko, gazten exodoa 60-70 hamarkadan, baina ez gara bakarrik inspiratzen egoalden. Zeren eta garai horretan ere bai, esan genezake tresnak ere sortu zirela, tresna bereziak sortu ziren landagunean, zate baterako, besteak beste, eta helburutza zutenak nekazaritza mantentzea ahalik eta modu burujabeenean. Beraz, logika bikoitza dugu. Hau da, panorama politiko berri bat eskaintzen duena iparralden 2000 urteetan. Eta hor, mugimendu sozial zabal bat lortzen da, oso anitza, eraskotakoa, batez ere abertzaleak lideratuta, ezkerreko abertzaleak, eta horrek errebindikatu egingo dute Parisen Pays Basque departamentua sortzea. Mugimendu horren atzean funtzionariak egon ziren, baita erekintzaileak eta joera askotako herritarren atzetik. Beraz, mugimendu komun batzan eta aldi berean beste aldarrikapen batzuk ekarri zituenak, antzeko aldarrikapenak esate baterako Euskararen ofizialitatea, baita ere unibertsitate bat sortzea iparralden, baita ere nekazaritza kanbera bat sortzea bereziki iparralderentzat. Eta dinamika honek ere elikatu egingo du mobilizazioa euskal preso politikoak hurbilarazteko. Militante ekintzaile politikari hauek guztiak mota guztietako sentiberatasun politikoetatik datoz eta pixkanaka frustrazio gero eta handiagoa biziko dute, etengabe ezetz esaten baitu Estatu frantsesak. Ez baitu inola ere inorako kontzesiorik egin nahi iparraldearen existentzia instituzionalari dagokionez. Beraz, sektor hori abertzale izan edo ez, elkarrekin lan egingo dute helburu komun bat lortzeko. Hau da, erakunderiaren eza hori nolabait ordezteko. Eta lehen instantzia batean, egitura batzuk sortuko dira, gizarte zibila elkartu egingo dutenak. Eta horretarako lan egingo da diagnostikoak sortzeko eta baita ere prospektiba egiteko nolabait. Eta horrek garamatza egoera asko zere subertsuo bate agora. Eta onartezina ez dena Parisentzat, paradogikoki,
nolabait beren intransigentzia horrek mehatxu berriak elikatzen ari da nolabait, eta hemen aipatu nahiko nuke lehen instituzio nazionala eta paraleloa, hau da betik gora eraikitakoa, udalbiltza Lizarra Garazi garaian, hau da biltzar bada, asamblea bada, hautesleen, 7 probintzietako hautesleen sortuta. Eta aldi berean mobilizazio popularra sortzen da Peibak izeneko departamentuaren alde. Eta horre guztiak mehatxu guztiz berria sortzen du estatu jakeuino honentzat, eta konponezina den dilema bat sortzen du. Hau da, alde batetik ez du inola ere instituzioak askatu nahi, ez juridikoak, ez bestelakoak iparralden, baina jarrera hori izaten duenean, fronte honen sektoreak bultzatu egiten ditu elkar hurbiltzera eta erakunde bate askoz ere subbertsibo batera hurbiltzera, hau da udalbiltza, nazionala baita eta gainera alternatiboa da. Udalbiltza. Hau da, eskema berberak utziko du denboran Euskal Herriko Laborantza Ganbara sortzea, nekazaritza ganbara. Estatuak ukatu egin zuenean nekazaritza ganbera bat sortzea, orduan, garai hortan, instituzio paralelo bat sortu zen iparralden. Eta aldi berean konponbideak edo soluzioak ezartzen ari ziren nekazaritza ganbera bat sortu izateko, eta aldi berean nolabaiteko mobilizazio iraunkor bat zegoen. Hau da, manifestazio gogor bat sortu zen, presio gehienezko hori sortzeko, estatuaren aurrean aldarrikapen instituzional horiek lortzeko. Hautesleak eta ezkerreko eta eskuineko sektoreak mugitu zirenak Peibak departamentu baten alde, eta frustrazio hori partekatzen zutenak estatuaren intransigentziaren aurrean hauxe egin zuten. Elkartu egin ziren Euskal Herriko Laborantza Ganbara sortzeko. Hau da, estatu frantziarra ahalegindu zenean ekimen hau geldiarazten. Beraz, hautesleak eta gizartearen sektoreak borroka batean sartu ziren. Eta hoixe egin zuten dinamika honen bitartez, batera dinamikaren bitartez, hau da, asmoa zen betik sortzea, eraikitzea erakunde paralelo bat, eta ez edozein erakunde. Ze erakunde honek defenditu egiten du nekazaritza eredu bat, gizarte eredu askoz ere justuago bat, eta askoz ere jasangarriagoa ere izango dena. Eta hori garrantzitsua da hautesleentzat. Askotan eskuinetik ere baizetor zen, eta muturreko eskuinetik. Beraz, gizartearen parte asko, borrokan parte hartu zuten, eta aurka egin zioten estatuari eta tokiko ordezkariarekin, prefetarekin, beraz horrek aldatu egin zuen nolabait tokiko ordezkarien jarrera iparralden. Eta pentsa dezakezuen bezala baztertuak izan ziren. Tradizionalki esan beharra dago, iparralden ordezkari hautesle hauek errespetu handia izan dutela, agintari gisa hartuak izan direla, autoritate gisa. Beraz hemen aurrez aurreko konfrontazio batean sartu ziren 5 urte iraunduenak, eta hor garaile atera zen EHRG, Euskal Herriko Laborantza Ganbara. Eta hemendikan konplizitateak sortu dira, eta baita ere zubiak pertsona desberdinen artean. Garai honetan, gainera, borroka hori egon alde batetik, baina beste alde batetik borroka bat ere egon da, LGV edo AHT berri bat sortzeko, eta iparralde Paritxetik 3 ordutara egoteko, beraz, borroka bikoitza dugu aldi berean. Hau da, 2 borroka horiek oso garrantzitsuak izan dira iparralden. Eta paraleloki egin dira aldi bertsuan, eta ondorio garrantzitsuak izan dute kultura politiko berezi espezifiko bat sortzeko iparralden.
Zergatik sektore batzuk, esate baterako alderdi sozialista eta baita ere zentrista batzuek bapatean ikusten dute gurekin batera babesten ari direla Euskal Herriko Laborantzaren ganbara eta parte hartzen dute babes kanpainetan, nekazaritza ganbera alternatibo hori sortzeko eta baita ere Pays Basque departamentua sortzeko eta zentrista eta sozialista askok defenditu egiten zuten AHTB hori sortzea eta beraz aurka egin behar izan zieten beren aliatuei eremu instituzionalean. Beste batzuk, UMP-tik gertuago daudenak eskuineko alderditik, beren gobernuaren lerroa asumitu behar izan zuten, haiek Laborantza ganbara debekatu nahi baitzuten. Baina ikusi zuten aldi berean, AHT-ren lirro berriak beren herrietatik pasatuko zela ere bai. Beraz, borroka egiten zuten Laborantza ganbara defenditzen zuten batzuekin batera. Beraz, aliantza simetrikoak sortu dira bitxiak eta errespetu kultura bat diferentziaren alde. Hau da, ez da danak nerekin edo ni danen kontra. Hau da, izan gaitezke aliatuak eremu batean, helburu estrategiko bat defenditu eta aldi berean izan gintezken aurkariak beste arlo batean. Hau da, garrantzi beraz zuen beste borrokaren batean. 2010-tik aurrera, esperientzia berriak alternatiboak sortu ziren iparralde eta transizio ekologiko eta justizia soziala nahastu zutenak eta batzuetan ere Pays Basque departamentuaren aitortza ofiziala. Eta Laborantza ganbari dagokionez, proiektu honen inguruan bi sektore mota biltzen dira, bi motivazio mota esan genezake. Batzuek aldarrikatu egiten dute errekonozimendu instituzionala, Pays Basque sortzeko, eta beste batzuk beste eredu alternatibo bat nahi dute gizarteari dagokionez, askoz ere solidariagoa eta ekologikoki errespetua duena planetaren mugarekin. Beraz, alde batetik ikuste dugu batzuk Pays Basken alde egiten dutela departamentu gisa, eta beste batzuk defenditu egiten dute ekologia eta planetaren errespetua. Beste inspirazio iturri bat alternatiba hauentzat, eta ugalduz eta biderkatuz joan zirenak hamarkada horretan, izan zen oihartzun izan zuen lehen alternatibak 2013 urtean Baionan. Uste dut 70 bat ekimen egin direla estatu frantziarrean, baina lehenengoa iparraldean sortu zen. Asmoa zen, urgentzia horren aurrean, aldaketa klimatikoaren aurrean, ezin dugu geldirik egon akordio hipotetiko nazioarteko bat egoteko handi nahia eta justua aldi berean. Negutegi efektuko gasak desagerrarazteko, beraz herritarrak eta tokiko kolektibitateak asumitu egin behar dute erronka beren kabuz, modu lokalean tokikoan, eta gainera abian jarri behar dituzte aukerak eta alternatiboak egoera hobetu dadin, bakoitzak alduen neurrian eskura dituen bitartekoekin. Gure isurpenak, negutegi efektuko isurpenak murrizteko. Azken 10 urteetan, proiektu asko sortu dira, birziklatze proiektuak esate baterako, adibidez txirrindola bizikleta tailerra 1500 kide ditu iparraldean, baita ere erreziklarte, konpontxoko, 4.000 kide dituena iparralde, baita ere energia berriztagarria ekoizteko kooperatiba ditugu, energia banatzeko kooperatibak, Goiener, energia, eta pixkanaka ugaltzen doaz sistemak eta aukerak 3.000 biztanle dituen herri honetan. 2010ko hamarkadaren amaieran sortu zen lehen erakundea Ipar Euskal Herri osoa bilduko luena. Eta hainbat eskumen eman zitzaizkion arlo askotan esku hartzeko. Hau da, izan zen lehen garaipena Parisen maila instituzionalean. Eta Laborantza ganbararen borrokak asko lagundu du horretan. Beraz, presidentetza hartu zutenak bere gain, batera mugimendutik datoz. Fronte Euskaldun bada,
erakunden existentziare aitortzeko iparraldean. Beraz, aliantzak daude, babes naturalak daude lehen erakunde horretan, eta baita ere alternatiba horiek badituzte borroka horretatik datozen militanteak baterako berberak, hau da iparralderen biziraupena bultzatzeko. Hor parte hartze finantzario bat egongo da, INR adibidez kontratuak energiarekin egiten diren kontratuak eta babes politiko eta materiala etokiko moneta babesteko euskoa alegia. 2020ko hamarkadaren hasieran gaur egungo garaira iristen ari gara, Pays Basque komunitateak bi erronka izango ditu. Alde batetik politika egiturazkoak martxan jarri beharko ditu iparralde osoan, bai etxebizitzan, garraioan, nekazaritzan, elikaduran, energian, biodibertsitatean, kliman eta bar. Labur bilduz, politika garatu behar dira ikuspegi desberdinak izango dituztenak, batzuetan kontrajarriak noski. Bigarrenez, baita ere, egituratze instituzionala aurrera jarratu beharko du iparralde, batera plataforma ez dago pozik gaur egun dagoen instituzionalizazio mailarekin. Eta beraz, nahi du lurralde komunitate bat sortu, hainbat mailen inguruan, nekazaritza garapen arloan, mugazaraindiko mailan ere bai. Baina borroka instituzional honen kide guztiak ez daude maila berean. Lehen denek posizio berberetik hitz egiten zuten, esan genezake. Beti estatu frantsesaren alguztinuaren kontra, baina gaur egun batzuk erakundetan daude eta beste politika egiturazko batzuk lideratu behar dituzte. Eta aurka egin, beste batzuei aurka egin. Beraz, gehienak esaten du jarraitu nahi duela bide horretan lurralde kolektibitate espezifiko hau eta xutzeko, baina batzuetan aurkitzen dute estatu frantsesaren aurrean edo espainiarraren aurrean aurkitzen dute beren burua. Beraz, bi arlo horiek batera bizi behar dute, berrasmatu egin behar dugu, benetan ondo etorri zaiguna 2010ko urteetan eta 2020ko urteetan iparraldeko existentzia instituzionalaren borrokaren alde egiteko, hau da, aliantza simetrikoa lortu behar ditugu nahasketa bat izateko, dialektika nahasketa bat egoteko, konfrontazioaren eta lankidetzaren artean, batzuetan zaila da erronka berri hauen aurrean. Eta beraz, tresna berria garatzen ari gara egoera hobeto kudeatzeko dialektika konplexu badago. Gizarte zibila elkartu egiten da ekarpen handiak egiteko egiturazko politiketan eta gero badugu lan ebaluazio kritiko bat egin beharra. Politika publikoen ebaluazio kritikoa esan nahi nuen eta gaur egun egiten ari garena. Beraz, bizi metamorfosi ekologikoaren ituna alkatetzarako aurkeztu dena, gero badugu beste egitura bat alda izena duena eta bere helburua da antolakuntza kolektiboa sortzea klaseen artean eta baita ere auzoen artean eta helburu nagusitza du botere kolektiboa itzultzea, jendeari itzultzea. Eta egitura berri hori alda joan den urrian sortu zen. Eta hain zuzen ere defenditu egin nahi du mugimendu kolektibo hori. Hau da, boterea eman nahi zaie berriro, haiek entzunak izan daitezen, eta baita ere politiketan eragina izan dezaten, eta egiten diren negoziazioetan eragina izan dezaten maila instituzionalean. Hemen badugu beraz espiritu dialektiko hori mobilizazioa eta konfrontazioa eta kooperazio negoziazioa nahastu egiten duena. Bueno, eskerrik asko zuri. Oso argigarria, nik uste dut, esplikatu dezuna, iparraldeko errealitatearen inguruan, urte asko izan dira, ez zan erresa, 20 minututan hau dana laburtzea. Eta, bueno, hain bazuen txanda da. Ez dakit publikoan zaudetenok, galderaren bat egin nahi duzuen, Ane, Jon, Txetxi, bai? Edo galdera orokorren bat, edo ekarpenen bat. Ez dakit norbait animatuko den. Pandemia garai hauetako hitzaldiak dira pixka raroak.
Nik baditut, baina nik uste dut gauza interesgarri asko esan dituztela, eta... Vale. Esaten diate nire galderak egiteko. Ni galdera orokorra neuzkan, baina zuen hiruen interbentzioak entzunda, ez dakit, zai egiten zait galdera bakarra egitea hiruei, ze oso ikuspuntu desberdinetatik egin dituzuen. Nik ane, ez dakit, hor zaude, interesgarria irudituko litzaidake orain zuk zer pentsatzen duzun galdetzea. Hau da, hasi zeanen ikuspuntu etxigarria aipatu duzu, egia da nazioarteko ikuspuntua ematen saiatu zela, eta hori ez da egia esan oso etxigarria izatearen arrazoiak badaude. Baina Jon eta Txetxe entzunda, ikusten duzu argiren bat. Hau da, Jonek azken batean esan digu borroka, esparruak, zeintzuk izan beharko lirateken eta nola egin beharko guneken, eta Txetxek, praktika batzuk oso argi utzi dizkigu mahai gainean. Argi utzi duena baita ere, egun batetik bestera ez diela gauzak egiten. Laborantza ganbaraz hitz egin baldin badezakegu, edo herri elkargoaz hitz egin badezakegu, atzetik historia luzea izan du, bai? Eta hor, politika egiteko modu desberdin batetaz hitz egiten ari gara. Hegoaldeko ikuspuntutik behintzat ikasteko asko izango genukena. Zukane, nazioarteko politika hori ezagututa, ze baldintza ikusten dituzu argi horiei eutsi ahal izateko eta borroka horiek egin ahal izateko? Guk ez dugu entzuten. Hane ez genuen entzuten, platoan ez, eta agian kanpoan ere ez. Bai? Ez dugu entzuten. Ea ba. Proba berriz. Ez, Espainia mugitzen dituzu, baina... Bale, saiatuko gara, Ane, bai? Berreskuratzen zure soinua, abixatuko diazu, berreskuratzen badazue, eta bitartean, Joni igual galdera. Iparraldeko kasua ikusita, ez? Eta hor ikusi dugu, ez? Aliantza asimetrikoaren gaitasuna, zuk diozun hortan, ez? Estatu edatuaren ikuspuntutik argi dago instituziogintza eta herri sektoren arteko elkargune hori eman ahal izan dela. Egia da, instituzio urrun bat, ez? Eta zurrun bat baita ere aurrean izan da, baina bereiek hori, ez? Aliantza asimetriko horiek lortzeko, eta gaina dialektikoa ere bai, ez? Kontrara naiz alde egiteko aukera horiekin, zuk nola ikusten duzu, zuk esplikatu duzun eremu horietan horrelako baldintzak sortzera joan beharko ginatekela baita ere beste eremu batzuetan? Ba, nik esango nuke Txetxek esandakoa, igual nik teorian esandakoaren sintesi praktiko oso interesgarria dela, ezta? Alde batetik, ezarrita zeuden molde guztiak hautsi dituztelako, hau da, ez dute liburua hartu eta errealitatea liburura moldatu, baizik eta euren errealitatetik zeuden edo teoria ezberdinetatik hartu eta euren errealitatera moldatu dute, eraz, Prokustoren oean esan dugun horren kontrako adibide ikaragarri interesgarria da. Beste alde batetik, esandakoa ere bai, azkenean prozesu bati buruz ari gara, esan dugu, ez? Momentu batean sozialismoaren eraikuntzari buruz hitz egiterakoan eta sozialismo demokratikoaren aldeko eraikuntzari buruz hitz egin dugunean,
Hitz egin dugu prozesu bati buruz. Eta prozesuak esan nahi du, momentu batean jauziak daudela, eta aldez aurretik lortutako borrokek lortuko dutela egonkortzea, materialtzea eta erakundetxea, eta nik uste dut iparraldearen katsuan hori argia dela, eta hori ez dator egun batetik bestera, baizik eta da azken urteetako, azken 25-30 urteetako borroken ondorioa izan dela, eta nik uste dut horrek zuzenean jotzen duela nik estatuaren teoriaren inguruan esandakoarekin, ez? Gaur egune, igual baten bat agertuko da, iparraldea ezagutu gabe, Euskal Herria ezagutu gabe, eta Frantziar estatuaren ezaugarriak ezagutu gabe, esango badago hor hiri elkargoa, eta hori nondik atera da, ez? Hori da, lez aurretik emon diren borroka ezberdin horien kondentsazio bat, edo egikaritzea bat, edo materialtzea bat. Eta hori emoten da, estatutik kanpo a priori ere bai, sektore ezberdinen artikulazioaren bidez, eta baten batek ziurrenik tengabe esango zuen. Ez, horiek, aldarrikapen horiek nazionalistak dira, ez, hori ez egu interesatzen. Ez dut zehazki ezagutzen, baina ziurrenik noizbait, torriko zen Frantziar eskerreko baten bat, eta esango zien iparraldeko kideei, ez, zuek esaten duzuena da, bueno, txiki burgesa, baztertzailea, txikitasunetik egindako zehozer, ez, eta azkenean, erakutsi digutena da guztiz kontrakoa, ez dagoela herriak artikulatzea, baina gauza unibertsalagorik. Sektore ezberdinak batu, ez langile klasearen diskurtso irmo klasikoarekin, baizik eta bere euren testuinguruko baldintzeetara moldatutako diskurtsoarekin, txetxek aipatu ditu, ez, bi ardatz, alde batetik jendarte hobeago bat, eta beste alde batetik, ez, han bertan erabakitzeko beharrean oinarrituta beraz. Nik uste dut, iparraldeak gako asko emoten dizkigula. Moldeak haustegatik, teoriaetatik arago, jendartearen mobilizazioa eta jendartearen mobilizazio horren material erakundetxearen logikarekin, sektore ezberdinen artikulazioaren logikarekin, esperantza sortuko duten diskurtso berrien eraikuntzarekin, eta noski, baita be, jada gaur egunetik, etorkizun horri buruz hitz egin ordez, etorkizun hori eraikitzen duten hainbat esperientzien bidez, ez? Kooperatiben bidez, euskoaren bidez, horremon diren hainbat esperientzien bidez, beraz. Aitortu behar dut, nik ez dut aldez horretik txetxekin hitz egin, baina inoiz hitz egin badut estatuaren ikuspegi erlazionalaren adibide praktiko batean, iparraldekoa ikaragarri, interesgarria iruditzen zaitzen horretan. Oso ondo, esan digute Aneren audioa berreskuratu degula. Ane, esperantzaren ikuspuntutik, nola ikusten duzu orain? Entzuten da orain, bai. Bueno, esaten nenbilen egia da, pixkat ikuspuntu pesimista azaldu dudala, ikusten dudalako oso bizi dugun momentu konkretu hau oso nahasia delako, ez? Eta iritsi zaigun tsunamia izugarria izan delako, eta tsunami, osasun pandemi horren ostean datorren tsunami politiko eta soziala nire ustez oraindik luzea izango delako, ez? Eta nahasmen horretan, egia da ikusten dudan panorama orokorra ez dela oso baikorra, baina gero egia da Italian eta beste txoko askotan ikusten badaudela oso bere kabuz antolatzen eta proiektu interesgarriak aurrera erametan ari diren taldeak eta kolektiboak, ez? Nik agian gehien ezagutzen dudana agian migratzaileen kasuan ikuspuntutik da korridore humanitarioena, hau da, Italiako kolektiboak antolatzen ari dira, migratzaileek orain lehen baino arriskutsuagoa denez Mediterraneoa gurutzatzea, antolatzen ari dira Libiatik pertsona horiek guztiak orain hegazkinean iritsi daitezen, eta datozen hilabetean iritsiko dira korridore humanitarioak Italiara, badirudi milaka pertsona hegazkinean Italiara, nolabait Mediterraneoko ibilbide arriskutsu hori aurrera eraman ez dezaten, eta hori kolektibo desberdinek hemen Italian martxan jarri duten ekimen bada. Txertoen kasuan ikusten ari gara badaudenak herrialdeak, herria batzuk saiatzen ari direla estatus quoa apurtzen, ez? Eta txertoen turismoa edo txertoekin etorri den
eredu kapitalista eta merkantilista apurtzen, eta hor aipatu ditut agian Serbia eta Kuba. Badaude adibideak saiatzen ari direnak nolabait inposatzen ari diren eredu hau nolabait jokoan jartzen. Baina ikusten ari naizena da oso momentu, lehen esan dudan bezala, nahasian gaudela, eta une horretan oraindik antolakuntza maila, hemen ikusten ari naizen eredu berriaren gaineko antolakuntza maila oraindik ez dagoela oso ezurbamituta. Ados, Ane, Txetx, zuk Jone komentatu dunaren aritik, zerbait esateko? Erran didate frantsesez segitzea, Bai. itzuzaingatik. Bai, egia da, bai. Bon, en fait, moi, ce que je soulignerais dans ce pavillon, c'est en fait la notion de processus. Bai, nik azpimarratuko nuke prozesuaren kontzeptu hori. Egia da, guk erreparatzen badiegu azken 25 urtei prozesu bat ikusten dugula, eta prozesu horretan ikusten duguna da bideak eraldatu egiten duela gizartea helburuek beraiek baino gehiago. Eta bide hori izan dela benetan eraldatzailea izan dena, eta ez bidera bultzatu zaituzten helburuak. Eta horregatik askotan gure buruari etengabe errepikatzen dizkiegu gure buruari esaldi batzuk, batetik praktikak sortzen du kontzientzia eta bestetik bidea eginez egiten da. Horiek dira gure lelo nagusiak. Eta joan den udan liburu bat irakurri nuen, hegoaldeari buruz hitz egiten zuen, Raul Selig egile alemaniarraren liburua zen, ezker abertzaleak asmatu zuen, du izenburua, eta balantze bat egiten du, hegoaldeko prozesuarena, eta aztertzen du nola prozesu horren ondorioz erantzun ahal izan zaien hainbat gai teorikori. Europako ezkerrak dituen zalantza teorikoei egia da, teorian berez ez zirela egiten galdera horiek, baina praktikan erantzun egin dira, egiten ez ziren galdera horiek. Eta nik horretan sinesten dut, eta benetan uste dut iparralden egin dugun bideak oso urrunera eraman gaituela, eta aurrera pauso gehiago eman ditugula, egoera horrela izan da, departamentu aldez aurretik lortuta baino. Oso Txetxekin, prozesuak, ez, askotan eramaten gaitu, espero ez ditugun beste helburu batzuk igual lortzea, baina prozesuak berak ematen digu bidea. Eta praktikak ere kontzientzia horiek nola eragiten ditun. Praktika asko ikusi ditugu iparralden, hegoalden ere badaude dexente, eta hemen bazaudete batzuk, agian praktika horien ezagutza badituzuenak, nola ikusten duzu zuek? Venga, a ber, bat animatzen den publikotik ekarpena egitea. Zuen momentua da, aprobetxatu. Bale, inorrek ez badu behar, zuen ustez, ze baldintza edo ezaugarri egon beharko lirateke oinarrian horrelako mota horretako prozesu bat eman ahal izateko. Bai? Eta hemen burujabetza materialaz, hau da, ambizioz jokatzeko aukera horrekin, ez? Ez gauza, gu gure artean egin ditzakegunako dena delakoa, baizik eta instituzioekin batera, ikuspegi herritar batetik, ambizioz jokatuz, burujabetza materialerantz, hori ez, bide hori egiten hasteko. Zeintzuk dira, zuen ustez, eman beharreko baldintzak eta ezaugarriak. Jon, zu hasiko zinateke? Nik horri heldu aurretik, lehen ez dakite, planteatu zu pesimismoarena, ez? Eta badirudi igual pesimismorako garaiak direla. Eta nik esango nuke, neurri batean, Txetxek esan duenaren bidetik, eta gero probat zure galdera dihelduz, azkenean batzutan bidea
egiten du, eta historiak erakutsi diguna da, beti irekitzen dela zirrikitu bat atea irekitzeko, eta beti irekiko dela, beti dagoela momentua estatu kuboarekin hautsi eta eraldaketarako. Eta neurri batean, orain Euskal Autonomia Erkidegoaren ikuspegitik ari naiz, badaukagu apur bat kezka, ez? Eta batzutan, sama esatea, eske, berdin dio hau egin, bestea egin, beti hauteskundeak EAJak irabaziko ditu, eta irabazten ez dituenan, beti dauka PSOE ondoan laguntzeko, eta etxigarria da. Eta neurri batean egia da etxigarria dela, baina historiak erakusten diguna da, izan daitekela gaur, izan daitekela bihar, zirrikitua beti irekiko da, eta zirrikitu horrek beti harrapatu behar gaitu prest. Eta askotan guk ere sortzen ditugu baldintza. Zeintzu dira ezaugarriak zaila da esatea, ez? Eta neurri batean lehen esan dut, ezin dugu bez molde bat eraiki, eta molde hori hartu eta aplikatu, eta realitatea ez badago hor moztu. Baina ezinbestekoa da dimentsio guztietan borrokatzen. Ezin da esan, erakundetan ez dugu parterik hartuko, edo bakarrik erakundetara dedikatuko gara, ez. Erakundetan parte hartuko behar dugu, eta esan dudan moduan, ez. Demokrazia ordezkatzaile hori indartu behar da, ez da demokrazia ordezkatzailea berez gordinan esan ez horrek ez du esertarako balio, baizik eta horrek zeo zertarako balio behar du, eta horretarako aldatu. Behar da baita be gizarte mugimendu oso potente bat, eta oso antolatu bat, eta behar da gizarte mugimendu horrek ere gaur egunetik alternatibak eraikitzen joatea. Eta guztiek elikatu behar dute guztia, eta Euskal Herrian askotan pesimista gara, eta esan dugu ez, eske EAJ gobernatzen du leku guztietan, baina hori gezurra da, udal mailan badago botere harreman oso desberdina, Gipuzkoa, baina baita beste Euskal Herriko beste hainbat lurraldetan, eta nik uste dut hortik hasi behar dela. Gauzak aplikatzen eta bidearen bide ginez, eta bidetik sortuko ditugu guk ere gure aukerak. Bueno, ez dakit, Txetx, zuk beste zerbait aipatzeko izango zenuke? Bon, d'abord, moi je suis pas du tout un théoricien, donc moi j'essaye d'analyser les exemples des batailles dans lesquelles je participe. Et donc Barkatu baina atzego Txetxen soinua iristen eta ezin dugu beraz itzulpena egin. En lien avec ce que j'ai raconté avant, mais je vais prendre un exemple dans un autre domaine. Moi, chaque fois, je cherche à comment on fait bouger les lignes. C'est-à-dire comment on amène des gens à rejoindre, en fait. Nola mugitzen dira lerroak, nola egin dezakegu jendea gure borrokarekin bat egitea. Horrek aldatzen duelako, azken batean indar harremanak, gizarte batean. Eta adibide bat emango dizuet duela 12 urte, 2009an kolektibo ekologista antikapitalista sortu genuen iparralde bizi alegia. Eta sortu zen, hain zuzen ere, larrialdi klimatikoari aurre egiteko eta borroka sozial eta antikapitalista hartuta. 20 kide ziren hasieran, gaur egun 700 kide ditu iparralden, eta hori iparralden asko da. Horrelako mugimendu batentzat gure lurraldea txikia delako, eta esan dut dagoeneko nire aurkezpenean. Eta biziren 20 sortzaileak abertzaleak ziren, baina bizi ez da sortzen mugimendu abertzale gisa. Bere jarduera esparrua iparralde da, eta noski, ez da gauza bera, talde ez abertzale batek beste mugimendua sortu izana edo horrelakoa sortu izana. Baina, klimaren borrokaren kasuan,
pentsatzen genuen, abertzaleak ez zirenak ere erakarri ahal izango genituela eta elkarlana egin ahal izango genuela, eta azken batean hor adostasun puntuak aurkituko genituela eta elkartu egingo ginela. Eta 12 urte hauetan lanean jarraitu dugu eta bai etorri dira abertzaleak ez diren pertsona gurekin lana egitera. Gure logika hori izan da, zer nolako gobernantza eredu da bategarria ekologiarekin, klimaren defentsarekin, subiranotasun energetikoarekin, lurraldearekin eta abarrekin. Beraz, hasi diren eztabaida guztiak berriak izan dira eta hainbat manifestaziotan parte hartu dugu, adibidez ikastolen defentsan, baina parte hartzea etzen egintzat ematen. Eztabaida bakoitzean jarrerak mahai gainean jarri dira eta 10 urte geroago 2018an proiektu bat zehaztu zen, biziren proiektua izango zena, eta proiektu horretan barne hartuko ziren bai iparralde eta bai hegoalde. Euskal Herri burujabe jarri genion izen bezala. Eta elikadura subiranotasunean oinarritzen ginen besteak beste. Gure planteamenduarekin proiektu bat bideratu genuen Euskal Herria jasangarri eta solidario bat izateko. Proiektu hau militantziak zehaztu du, proiektua abertzalea da, eta abertzaleek eta ez abertzaleek eratu dute edo hasiera batean bere burua abertzaletzat jotzen ez dutenek. Baina gero eroso sentitzen dira proiektu honetan eta niri egia esan ezkerrekoa, ekologista eta abertzalea iruditzen zen proiektua, baina beraiek eroso sentitzen dira. Eta gure kasuan prozesua hori izan da, eta horrela mugitu ahal izan ditugu marrak, lerroak eta mugak, eta horrela eraldatzen da, pixkanaka errealitatea bideak, ez dituelako soilik gauzak eraldatzen, baita ere pertsonak eraldatzen ditu. Aderretxoine, pentsatzen dut emango dizuela mikrofonoa, ez? Zagit. Etxean daudenak behintzat entzuteko. A ber. Listo. Orain bai, ez? Bai. Bai, entzuten da, ez? Bai. Ni txetxi entzun da, burura etorri zait ustartze berezi bat azken urtetan ikusten ari garena, eta da behar materiala eta pertenentzia sentimenduaren artean. Edo bestelako pertenentzia sentimenduak sortzen ari direla, behar materialei begiratzen zaielako, ez? Zaienean. Eta kasu honetan, oso interesgarria iruditzen zait, alda mugimenduak sor ditzazkeen ondorioak. Zeren hor aliantzak sor daitezke, baino batipat badago oso prekarizatua dagoen jendearekin egiten den lana, ez? Orduan, horretaz galdetu nahi nizun, alda mugimenduaren kontakizun txiki bat, eta gero ze loturak egon daitezke, behar materiala eta buru jabetza edo pertenentziaren artean, ez? On a créé le mouvement ALDA à peine en octobre dernier. Donc c'est très récent. Bai, alda mugimendua 2008ko urrian sortu zen, sortu berri dago eta horrexegatik zaila da balantze bat egitea. Ni besterik gabe helburuak aipatu ditut, urrian sortu zelako, handik 10 egunera itxialdia iritsi zen iparraldean, gero gauean ere etxeetan egon behar izan gara, lan egitea zaila izan da. Baina hala ere, Baionako hainbat auzotan lan egin dugu, auzorik agian ezagunenetan, eta pixkanaka iritsi gara jende berriarengana, aldari esker. Eta zer da alda? Aldaren oinarrian analisi bat dago, 2016tik izan dugun nahi bat, praktikan gero eta indarrandiago hartuz joan dena. Eta ikusten genuen biztanleriaren zati bat, etzela inolako klaserekin identifikatzen, eta etzela lotzen inolako sindikatu, alderdi eta abarri.
Batez ere pertsona gazteak dira eta haiek pairatzen dute, batez ere bilakaera neoliberala, sozietatearena, sistemarena. Eta hori guztia ikusita, gure buruari esan genion tira. Pertsona guztiak desintegrazio sozialeko egoera batean daude, individualista dira, bakarrik sentitzen dira, ezintasuna sentitzen dute, ziurgabetasun handia dute, indarkeria maila ez da ere beste lekuetan baina asko handiagoa, baina pertsona horiek bakarri daudenez, gizarte hori ez dutenez, babesgabe sentitzen dira. Eta pertsona horiek Fronte Nazionali bozkatzen diote, eskuin muturrari, integrismoa elikatzen dute, abstenitu egiten dira, beraz nola lan egin dezakegu pertsona hauekin azken 30 urteetan, Baionako auzoetan, egiturak, elkarteak ia desagertu egin dira, geratzen da egituraren bat, baina 60-70 urteko militanteek osatzen dituzte, badaude auzoak inolako elkarterik edo egiturarik gabeak. Beraz, zer metodo erabili dezakegu beraiekin lan egiteko. Kasu honetan, Erresuma Batuan aurrera eraman dituzten esperientzietan oinarritu gara, eta haien metodoak egokitu ditugu gure egoera espezifikora. Eta horrexegatik planteatu duguna da metodo horien sintesi bat egitea eta ikustea zer lan metodo zeuden eta zeintzu balia genitzaken. Eta horrela formula bat sortu genuen. Zer gidatu gaitu analisi prozesu honetan? Badago esaldi bat, oso potentea iruditzen zaidana, eta gazte batekin, 35 urteko gazte batekin, hitz egiten ari nintzela, berak esan zidan, estatu frantsesak bazter utzi gaitu, gutaz ahaztu da. Baina tira, gu ere ez gara sentitzen etxean bezala Euskal Herrian. Beraz, ez zaie iruditzen Euskal Herrian daudenik, baina Baionan bizi dira. Eta haientzat Euskal Herriaren kontzeptu hori ez da beraiena, ez da? Zein izan da gure analizia? Klase hauen arazoa ez dago soilik beraien ahalmen ekonomikoarekin lotuta. Arazoa lotuta dago ere haien sare faltarekin. Haien sareak ez dira aberastasuna handiagoko edo txertatze maila handiagoko klaseenak bezalakoak. Ez dituzte aukera berberak enplegura heltzeko, etxe bizitza bat eskuratzeko, prestakuntza jasotzeko, ez dituzte eskubide berberak, alde handiak daude beraz. Eta gainera, haien bizimodua materialista da eta ez daude egokituta. Bizimodu horretarako ez dutelako behar adina diru sarrera hori egiteko, beraz egoera gatazkatsuan bizi dira. Eta hor ikusten dugu egoera desberdina dela eta kasu honetan bai alda badela erakunde edo elkarte abertzale bat Baionan, auzo gutxitan ditugu euskaldun sentitzen diren pertsonak. Eta guk alda aukeratu genuen, izen hori aukeratu genuen, euskatzen errexea zelako euskaldunentzat eta oroar pertsona guztientzat. Eta bada mugimendua abertzalea zergatik guk uste dugulako, gure potentzial handienetako bat dela hain zuzen ere komunitate bateko kide izatea. Eta komunitate hori lurralde bati eta identitate propio bati lotuta egotea eta proiektu komun bati. Eta erantzun hori eman nahi diegu klase horiei. Gure helburua delako haien arazoen aurreko erantzuna aurkitzea gure proposamen honetan, isolamendu hori gainditzeko, funts gabetasun hori gainditzeko eta sare falta hori gainditzeko. Iruditzen zaigu gure aldetik erantzun hori emateko gai garela. Astero, auzoetan lan egiten dugu, inkestak eta galdetegiak egiten ditugu, eta batzuetan jendeak 20 minutu behar ditu galderak erantzuteko, eta jendea prest dago erantzuten digu, haien telefona ematen digute, haien helbide elektronikoa, haiekin harremanetan jartzeko, eta ez ditugu ezagutzen. Harrigarria da beraz, ikustea zer erantzun izaten ari garen egunkari bat dugu ere, atez-ate banatzen dugu, eskaileretatik igotzen gara, 6 hilabetea daramatzagu horrela lan egiten,
Eta ikusi dugu Euskaldunak garenez, nolabait gu sistema ustel horretatik kanpo geratzen garela, eta ikusten dugu zentzu horretan, kontzeptzio horretatik kanpo geratzen garela, eta uste dut horrek lagunduko digula, edo hori da nire esperantza, gure proiektua arrakastatxoa izaten. Ez dakit ondo erantzun du galdera, espero du baiet. Proiektu interesgarri dela, eta emaitzak ematen ditu ninen, bueno, ja pixka komentatu dituzu baita ere, ez? Jutea ez, kaleetara jun eta hitz egite hutsak ere, ez? Nola ia kontaktu hori iten duen, ez? Eta nola eskaintza hori egin liteken. Emaitzak izaten dituzuenean, espero dut guk ezagutzea. Jon, zuri ze iruditzen zaizu, baldintzak, eske nahi hori ez, pixat urruti gelditzen zaidala bezala, ez? Beste realidade batetaz hitz egingo balu bezala, ez? Ez dakitan, ez daukagulako joera politiko hori, hemen hegoaldean, edo ze, nola ikusten duzu? Zuk hegoaldean horrelako gauzak egiteko aukera, horrelako adibidez alda bezalako esango nuke Bilbo baten, ez? Adibidez. Beharrezkoa dela Bilbo handian edo Euskal Herriko beste hainbat hirietan, baina ia da iparraldeak zeozer erakusten badu, proiektuak, ibilbidea da, bestea da kultura politiko berri bat, ez? Hegoaldean ez daukagun kultura politiko berria, eta kultura politikoa lehen esan dugunaren aritik prozesuak dira, eta ez da egun batetik bestera esaten tira. Txipa aldatu behar da, eta ja reseteatuko ditugu dauzkagun mentalitate, ohitura eta joera guzti horiek, ez? Baina egia da asko daukagula ikasteko, eta niri esperientzia ikaragarri interesgarri iruditzen zaite, soilik hegoaldeko abertzalentzat, baizik eta Europako ezkerrarentzat, ez? Lehen ikuste dute, banek aipatu duela, ez? Krisiaren testu inguruan eskuin muturrak hartu duen arrakasta, eta 20. mendean esan zen eskuin muturrak arrakasta duela askotan eskerrak porrot egin duenean edo eskerrak libre utzi dituen lubakietan, ez? Eta nik esango nuke lubaki horiek betetzea dela apur bat iparraldean komentatu den, ez? Alda horren dinamika horren filosofia eta niri ikaragarri interesgarria eta inkluso esango nuke premiazkoa dela Hego Euskal Herrian ez dut esango hori kopiatzea, baina Euskal Herriko baldintzetara moldatutako zeozer egitea. Bestela guk eskerra ez badago, eskuin muturra egongo delako. Non, je voudrais préciser quelque chose, parce que là, je suis un peu gêné. Moi, je voudrais pas que... Gustatuko litzaidake zerbait zehaztea. Nik esaten dudan ulertzea nahi, gu txapelduna garela iparraldean, hori ere ez da horrela, guk aurreratu egin dugu asko, oso momentu edo une prekariotik aurrera egingo genuelako, Raul Zeligen liburura itzuliko naiz, lehen aipatu dizu edan hori. Nik uste dut hegoaldean, eta gainera gutxi ezagutzen dut, baina pixka bat, bai, esango nuke. Hegoaldean, aberestasun militante handia dago, dinamika era askotakoak daude maila askotan, eta benetan sinestezina da hemen dago mugimendua. Gaur egun badira dinamika batzuk, basate baterako feminismoa, sindikalismoa, euskal sindikalismoa, azpimarratu beharko litzatekena, guri gustatuko litzaiguke horrelako mugimendu sindikal bat izatea, zuek duzuen indar horrekin, hemen hegoaldeen, hau da errealitatea eraldatzeko gaitasun paregabe horrekin. Eta udalerrietan ere esango nuke, ez dakit, egiten diren politikak eta egiten diren herri dinamikak, herri guztietan eta auzo guztietan guk hori ez dugu iparraldean. Eta hain zuzen ere are gutxiago iparraldeko hirietan. Beraz, ni ez nator ona inolako leziorik ematea hegoalderi. Nik ez dut hemen inori esango ze bidetik joan behar duen, baina uste du potentziala handia dagoela maila askotan hegoalden. Eta uste dut jende askokin bidia diola hegoalderi. Eta hemen egiten den guztiari, baina Raul Zeligen liburua berenetan oso ona da eta gomendatzen dizuet. Ados gaudela hortan. Floren, zerbait esateko duzu? Galdera bat da, aneri alba da, ez dakite hor dagoen edo,
Nei oso interesgarria iruditu zaite hitzaldi mahainguru honetan aipatzen ari dena, uste dut ikuspegi ezberdinak uztartzen ari direla, ez? Nazioarteko kokapen bat, gure garaia hobeki, gure mundua, gure garaia honetan hobeki ulertzeko, eta gero instituzio eta herri mugimenduan eraldaketa bideen inguruko gogoeta igual abstraktuago zentzu honean diotez jonena, eta txetxena nahiko lurrartze oso emankorra iruditzen zaite. Ez dakit. Ez dut entzun galdera. Bai, ni berdin entzuten nuen ezagite etxetatik. Errepikatuko dut, bizkor, esaten nuen nahiko borobil edo nahiko ongi gelditzen ari dela eztabaida hau, nolabait nazioarteko eta egoraren eta gure garaiaren ulerpen saio bat edo hurbiltze bat egin duzuelako, eta bestetik instituziogintza eta eraldaketaren bideen inguruko eta abstrakto teoriko zentzu honenean, eta txetxen aldetik lurrartze bat, esperientzia batzuk aintzat hartuta. Ez nik aneri egin nahi nion galdera bat, gogora, bera entzunda gogora etorri zaizkit irudi batzuk, bestea beste Errusiako ez dakit medikoak ziren edo beste elementu batzuk Italiara iristen pandemiaren momentu gogorrenetan, eta hori lotzen du nik Europaren egoerarekin, ezta? Lehen eurozentrismoa aipatzen zuen berak, nola ikusten duzu Europa orain munduan pizten ari diren lehia berrietan eta ematen ari den evoluzio horretan? Horrek azkenean gu munduan gaude, baina Europan gaude, gustatu ala ez, eta Europar Batasunaren evoluzioa importantea da, eta geopolitikaren ikuspegi horretatik aipatzen zenuten pandemia honetan nolabait aurretik zetozen joera batzuk bizkortzen direla edo sakontzen direla, baina zer aurreikus daiteke edo ze sumatzen da edo nondik nora joan daiteke evoluzio hau, azkenean horrek baldintzatzen du gustatu ala ez gu mugitzen garen egoera, panorama eta ondorioak atera beharko genituzke ikuspegi horretan, ez? Instituziogintzan esate baterako autoritarismoaren indartzeak ondorioak ditu, Europan zabaltzen balin bada instituzio horiek ez dutelako ezertarako balio eta beraz atzera egin behar dela bide horretan, holako ez pentsamenduaren eta jarduera politikoen norabidei erraparatzea iruditzen zait importantea dela, ez? Badakit beti oso delikatua dela etorkizuna nondik etor daiteken galdetzea, baina uste du pista batzuk ematea ni behintzat eskertuko nuke. Nik uste dut Europak izugarrizko humiltasun lekzioa jaso duela azken urte honetan, baina ez dakit mezua iritsi zaion. Italian agerikoa izan da, ze pandemiak gehien sufritu duen eskualdea izan da Lombardiako eskualdea, Italiako eskualderik aberatsena, industrialena, garatuena, eta teorian osasun sistema antolatuena zuen, gero jakinda azken hamarkadetan izugarrizko privatizazio prozesua pairatu duela, tokian tokiko medikuak desagertu egin direla, eta privatizazio horiek eta ospitale handien sorrerak, baina tokian tokiko ambulategien itxierak sortu duela hasieran ikusi genuen kataklismo hori. Eta ez da bakarrik Italiak Errusiatik etorritako medikuen laguntza behar izan duela. Italiak behar izan du Albaniatik etorri diren mediku eta erizainen laguntza. Kubatik iritsi ziren 100 medikuen laguntza. Eta ez hori bakarrik. Sierra Leonan eta Kongon ebolaren aurka borrokatu duten mediku eta gobernuzkanpoko erakunde asko etorri behar izan ziren hemengo ospitaleetara erakustera nola funtzionatzen zuten segurtasun metodoek, hau da, medikuak nola jantzi behar ziren, nola kendu behar zituzten forroak gaixorik zeudenak bizitatu ostean, nola egin behar ziren segurtasun zirkuituak ospitaleen baitan, ez zeukaterako ideiarik ere ez. Ez dakidana da, lehen esan dudan bezala, Europak eta Italiak ikasi duen lekzio hori. Hau da, konturatu den, azkenengo urteetako politikek eragin dutela hein handi batean ikusi dugun hondamendi hau.
Eta nabaritzen ari naizena da, multilateralismo politikoaren amaiera hontan, non ikusten ari garen lehen aipatu duen bezala, Estatu Batuen eta Txinaren arteko norgehiagoka berria, Rusiaren indar hartzea, eta guzti horretan, Europa pixka bat desagertu egin dela, ez? Eta bere ahultasuna ikusi dugu adibidez txertoen kanpainan, hau da, nola jorratu dituen txertoen erosketak eta banaketak, ez? Eta orduan, esan bezala oso zaila da jakitea norantzkoa zen, baina ikusten dudana da, eta nik bat egiten dut aipatu dutenekin, hau da, ikusten ari garena hemen Italian da gero eta gazte gutxiago daudela lotuta, edo ez direla identifikatuta sentitzen inolako talderi, sindikaturi edo alderdi politikori, ez dago loturarik kolektiboarekin, eta ikusi beharko duguna da, pandemia amaitzen denean, lehengo eredura itzuli nahi dugun, edo beste eredu berri bat sortu nahi dugun. Eta hor, behar da gizartearen antolamentu potente bat, osea, behar da kontzientzia hartze bat, ez? Eta hor ikusten dudana da, nire inguruan behintzat, jendea oso galduta. Eta nik uste dut hau Europa mailan herrialde askotan nabaritzen den, nik behintzat hitz egiten dudanean beste herrialde batzuetan dauden pertsonekin oroar asko sumatzen den sentimentu badela, ez? Eta hor, beldur handia ematen dit, lehen aipatu dudanak, ez? Utxune hartze horretan, nolabait, nora eze horretan oso ondo infiltratzen delako eskuin muturra. Beraz, Europan gertatzen ari dena da, Boris Johnsonekin ez dakigu zer gertatuko den. Macronek ere ikusiko dugu. Merkel badoa, Italian Draghi daukagu, baina Draghi ez dute hauteskundetan aukeratu. Hau da, Draghi gobernu teknokrata eta politiko bat dauka goitik jarritakoa, ez? Zein eredu ezarri nahi duten pertsona horiek guztiek datorren urteetan, eta guk gizarte moduan edo Europako herritar moduan nun egon nahi dugu. Eta horregatik esaten duen pesimista pixka bat nagoela, ikusten dudalako, agian oraindik nahasmenaren erdian gaudelako eta jendea oso galduta ikusten dudalako. Oso ondoan, honekin amaituko dugu, lehen komentatu dugun bezala, jende gehiagiari da hiltzen salbatua izan gabe, beraz guzti hontatik irakaspenen bat atera beharko dugu. Nazioarteko kaosa aipatu duanek, gure eurozentrismoa zalantzan jarri dela eta jarri beharko genukela. Herri ekimen praktikoak ere aipatu ditu, Jonek esan digu borroka esparru guztietan eman beharra daukagula, eta Txetxek, Florenek esan bezala, lurrartze hori egin digu, ez? Praktikatik etorriko zaigu bidea, eta bidea eginez lortuko ditugulako fruituak. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko etortzeagatik. Eta minutu batzuk barru izango dugu hurrengo hitzartzea.